Gaurko partiduko gakoa, baina ez da bakarra izan. Izan ere, Agusti Ugaltarik sakearekin ondo moldatzeaz gain, gainontzen ere joko ederra eskaini du. Hala ere, hasieran Pascal Ezkurra izan da aurretik, 8-1 aurreratu da iparraldeko pilotaria. Pizkanaka ordea, partidua estutu eginda. Markagailuan 17 eta handik aurrera nahi duen guztia egin du Kubako aurrelariak. Sakez 17 tantu eta bukatutakoak beste hainbeste bai. Aurrean eta atzean izan da nagusi Ugaltari eta tantoa finitzerakoan ere maila ikaragarria erakutsi du. Horrela, 17 tantu errezkan eginez, 24 eta 17 aurreratu da, eta finalaren bukaera aldera txalorik handienak piztu arazi ditu Baltarik. Azkenean, Ezkurraren amorrua markagailuan 40 eta 22 eta oso ondo merezitako txapela Kubako pilotariarentzat.